Hemen daukagu gurekin Cesar Martínez, Josemi Zumalabeko kidea, eta orain presoak dinamikako bultzatzaileetako bat, eta galdera batzuk ingo izkizugu. Zer nabarmenduko zenuke gaurko ekitalditik? Nabarmenen nahi dutzen zait, hemen euskal gizartearen eragile eta pertsonen aniztasuna, aniztasun ideologikoa, ibilbide oso ezberdinetako eta arlo oso ezberdinetako jende asko egondala. Eta azken orain preso dinamikak azkeneko hilabetetan ere horren lanketan aritu gara, Handik eta hemendik elkarrizketak egiten, kafeak hartzen, bilerak egiten, orain arte lortu dena, baino aniztasun zabalago bat lortze aldera, hartzela politikak bere blokeotik atera, eta orain arte igual jende bat bere atxikimendua eta bere ekimena hartu ez duena afera honetan hartzeko, Eta apurtxo bat gure referentzia zentzu horretan izan da, apur bat Ipar Euskal Herrian, bakearen artesauak eta egin duten lanketa hori bera ere, Ipar Euskal Herrian, eragileen aniztasuna eta interlokuzio bateratu eta sendo bat sortu, gerora, Frantziako gobernuarekin interlokuzio hori zabaltzeko eta azkenean han lortu zuten hartzela politika aldatzeko bide horri adostu bat, Eta hori da gure bidea ere. Eta nola ikusten duzu Espainiako estatua adibidez, orain? Uda aurretik eta Madriden gobernu aldaketa egon zenetik, denok ezagutu dugu, nolabait hartzela politiko aldatzeko borondate politiko bat azaldu zen. Hori ez da gutxi, ikusita horreko urte luzeetan ze panorama eta ze blokeoa zegoen. Baina orain arte oso emaitza gutxi ikusi dugu alde horretatik, Gure dinamikak sustatu, hauspotu nahi du ere hartzela politiko aldaketa hori, eta zentzu horretan, gu prest gaude ere horretan laguntzeko, Baina oraindik ez dugu ezagutzen, Madrilgo gobernuak bide horririk baduen, nolabait hartzela politika berri horretarako, eta bai dakiguna da ez dela momentuz, nolabait euskal gizarteko eragileekin, arlo honetan ari diren eragileekin adostutako ezer, Orduan, guk horren beharra ikusten dugu. Kurtsu bat, arlo honetan kezka duten guztiekin, mahai baten bueltan, adostasun batzuk sortu eta gero horien aplikazioan abiatu, Eta beraz, hori azken galdera, nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa, edo egin beharreko lana, edo nondik egin liteke? Gaurkoa da apur bat azken hilabetetan egindako lanaren erakustaldia kalean ere, aniztasun ideologiko, politiko hori kalera eramatea aldarrikapen honen inguruan, eta baina gaurkoa da puntu eta jarrai bat, jarraitu beharko dugu norabide berdinean, ahalik eta gehien zabaltzen ere, beste etorkizun bat eraikitzeko, momentu honetan sufrimendua sortzen duten politika eta praktika guztiak amaitu beharra dagoela. Eta hartzela politika horietako bada, zenentzari gabe. Orduan horren inguruko ahalik eta atzekomendurik zabalena lortze aldera, norabide berdina jarraitu beharko dugu lanean. Eskerrik asko, horregatik.